Itxaro hor da du, gaurko gure gonbidatu, kaixo, Itxaro, zemo zaude? Osondo. Poza handia da guretzat, berriro ere zu hemen ikustea, poema liburu batekin zatoz oraikoan, azkenekoan uste dute Amaia Espeldoiren ibilerekin, zure novela horietako batekin ibili ginela, orain berriro poema liburua dakartzu, zure atzaren ez galtzeko izenekoa, elkarretxean argitaratutakoa, eta amargarren poesia liburua duzu. Barka idazu galdera lotxagabea, baina zenbat liburu behar dituzu dena kontatzeko? Dena kontatzeko asko, asko niretzat behar, gehazki premian, baina uste dut Euskal Gizartearen zat, iparaldekoaren zat bereziki beti sobera izango dela. Zure poesia egunerokotasunari lotua dago beti eta badirudi ni horren testigantza dela, bueno, poesian ohikoa dena, baina zuan indar berezi hartzen du, horixe duzu xede, nitasun horren agerpena. Bai, arrazoin erganezake kakotxen artean politiko batengatik, euskaldunok beti izan gira euskaldunok gu. Gutasun, ez dakit alako, gutasun indartxu bortitz bat, eta beti antzi dugu nitasuna. Nitasun hori ez da bakarrik ni Itxaro Borda da ere irakurle bakoitza irakurtzen duenean ni bilakatzen baita. Eta beraz, ustut, ohore bat eta omenaldi bat dela nitasunari, hainbatetan abandonatu duguna bide hartzean. Zer duzu gutasunaren aurka ba? Be, aurka ezer. Uste dut gutasun nola egan normatiboaren aurka badu dela eta uste dut idatzi dudala beti gutasun normatibo eta bortitzoren bazteretik edo egitik. Gero batzuetan egia da realitatean beharrezkoa dela gutasuna, noizan behin. Baina gutasun hortan nitasun ugariak ito gabe. Baina beti eukiduzu zaletasuna apur bat bazterreko, apur bat ardibeltz izatekoa. Ez duzu hori oso zeurea? Bai, neurea da, alde batetik, ez baitut sekulan hildo nagusiko biderik jarraitu euskal literatura eta bizitzan ere, atzuntza. Beti bazterreko gaiak, bazterreko tematikak, bazterreko kezkak eta arrangurak ditut jogatu. Hainbat nun, batzuetan iduritzen zaidan denboraren luzaran, bazterreko tasun hori, erdiko tasun zerbait ere bilakatu dela niretzat. Denborak arrazoi eman dizula. Desantratu da. Denborak arrazoi eman dizula. Zure poesian beste marka bada lekuen presentzia. Kasu honetan, Bilbo daukagu, Bartzelona dugu, Dublin dugu, eta bueno, zure obran ere orokorrean beti lekuek garrantzia dute. Hori berariaz egiten duzu? Bai, zenta. Gehienetan gustatzen zait norapait joaitea edo norapait gonbitatua izatea beti literaturaren aitzakian. Hori ere oparia handi bada bizitzan, ez gira konturatzen, baina ara da. Eta idaztea pixka bat eskertzeko gonbitatzen nauen elkartea edo jendea. Eta hortarik ateratzen dira alako poesia luzeak, sail luzeak, eta bukatzen da Islandia eta Reykjavik alde hortan, Björken irudiarekin eta Aurora Borealaren irudiarekin, eta hor badalako iparaldearen gorrazare zoriontsu bat. Hotzaren eta ilunaren, ez? Hotza, iluna, baina hala ere bizitza hor da pilpilean eta odola dabil lagupean, sumendien laba bezala lurpean. Ara, poeta atera zaigu. Habe bara. Eta pop kultura ere bai, oso presen dago, poemetako batean Britney Spears eta Madonna jartzen dituzu elkarri musu ematen. Bai, hori ere joko bada. En ustez, lehen aldia da poema bilduma osoan, poemak olako joko samurtasun eta ironiko batean ateratzen zaizkidala. Hasi dut Madonaren eta Britney Spearsen poema hori, pixka bat evangelioa balitz bezala.
denek ditugu nola egan referentzia biblikoak edo evangelikoak edo politiko seriosak gure erranen bermatzeko, eta hor hasteniz Britney Spearsen arabera bizitzekoa da segundu bakoitza bazterriko erraileta zasolatu gabe. Jena edu, halako absoluto batean jartzen dudala ene referentzia txikia Britney Spears Madonna eta beste. Ia poema guztiak eskainiak daude, lagun asko dituzu, erreferentzia asko? Bai, hori ere beste gauza bada, beti danik eskaintzak egin ditut. Ben aldi honetan eskaintzak dira eskertzeko bezala. Lagun horiek batzuk ezagutzen ditut biziki hurbiletik, eta beste batzuk ez ditut izendatzen telepatiaz baizik jakingo dutelakoan nor diren. Asko ez ditut ezagutzen. Ezagutzen ditut beren liburuak edo ikusi ditut telebistan emanaldi ekologikoak edo politikoak eskaintzen, eta horregatik nahi dintuen eskertu ere. Eta denbora berean, poesia kokatu gaurko krisiak lagutzen duen mende honetan, bertan, egun hauetan, urte hauetan, hamarkada honetan. Ara, hori ere... Bat-bada bederen arras ongi ezagutzen duzuna, Mari Mercè Marçal da, itzuli berria duzu, Susako poesia kaiera horietara. Zer aurkitzen duzu bere poesian? Ba, bere poesian, behar bada, pixka bat, nola egan, inozenteki eganen dut. Nire bizitzaren irudia aurkitzen dut hamar urteko aintzinarekin. Bera ere poeta, hizkuntza minorizatu batean idazten duena, ez dakit katalana hala egiten da denez, baina gurea bezala, ama bakartia, lesbiana ere bai, eta bada gauza hainitz, miraila bezala funtzionatzen duena, eta gero poesia. Uste poesiak errapatu ninduela, liburua erosi nuen bezain laster, eta Elena González katalanak erantzatutan, hori da irakurri behar duzuna. Zerbait irakurtzekotan hori da irakurri behar duzuna, eta irakurri eta... Asmatu zuen. Bai, asmatu zuen. Kuriositatez, zenbat hizkuntzatan irakurtzen duzu? Gehiegi hor ere. Gehiegi. Ba, irakurtzen dut, ba, katalanez, galegoz, gazteleraz, biztan dena eta frantzesez, inglesez, zerrenda luzea da, alemanez, eta pixka bat greziak ez ere. Arraioa eta nondik ateratzen duzu hastia? Bobe, hastia bada denentzat. Eako poesia egunak ere oso zure dituzu, beti antzabiltza, maite dituzu bereziki egun horiek? Bai, maite ditut, zenta poesia hor bat batean sartzen da jendearekin, ikusligoarekin kontaktuan. Eta ez kontaktu sakralizatu batean, baizik eta egunerokotasun batean. Hiru egunez, Eako jende bihotz handi hori esker, hor gira poetak eta hor dira entzuleak, musikariak. Eta gehienetan hor hiru egunez ikusten ditugu urtean zehar ikusten ez ditugun ikusgarriak ere. Eta batzuetan badira halako perlak iragen urtean, Joseba Irazoki urtzen eta zoragarria zen. Euria egiten du. Hortzaizaren grisaz biltzen da bustiaren uolde karatsa. Laster batean nabil ateri peskizaz ibaiaren egitik. Akuilatuz atxa. Aturri handi horren isuria hurbil sentituko dut eta gatzen izerdia. Esponden aserrea argi olde gurbil maitatzen dudalarik lurraren erdia. Zubitikan dakusat larrun gaina, zuri argiz txoratu, laino zilarren artetik hortziaren minean uina iduri. Argiak itxutzen nau egoko partetik, gabetua naiz eta arratsa dut zurbil urrunduko naizela zuen jendartetik. Beste kontuat, aresti ahotan hartuta berrikitan kritika feministak eta egin zaizkio haren lanari. Badu, zer kritikaturik ikuspegi horretatik, aresti gureak? Bai,
denek badugu kritikaturik. Eta agian kritikatuak izanen dira gure ibilbide guztiak. Eta ez bakarrik idazle arruntonak, baizik eta idazle ospetsu egin horienak ere. Eta uste dut, arestiren omena handitzen baizik ez da, kritika feminista edo queer kritika hori gehitzen bazaio. Eta zer esango zenuke hola, nabarmenki, bere, ze kritikatuko zenioke nabarmenki? Benik, aipatuko nuke tekstu batean eta egindu jadanik. Arestik bere poemetan nola tratatzen duen gorputza, euskal gorputza, metaforikoa eta erreala. Eta hori da biziki interesgarria da. Eta nire aitaren etxea defendituko dut poema argitasun horrekin, berri irakurtzen baduzu ikusten duzu noraino doan euskaldunon pairamen premia. Eta pairatu dugu. Hala ere poematako bat gehientxoen gustatu zaidana, uzten badiazu, erraten duzu, ez zaitugula gorde behar feminitate antzu batean. Preseski diozu, enazazuela feminitatearen intimitate atz baituan kartzela, diozu. Bai. Ez zara horrere sartzen, kaiola hortan. Enuke sartu nahi. Enuke sartu nahi, eta uste dut, ene idatziak gehienetan ez direla sakrilegio bat egin edo. Ez direla ez femininoak, ez maskulinoak. Pixka bat neutroak dira. Idazten dudanean, sartzen idazlea, enezat idazlea neutroa da. Zata, bi pertsonaiak paperean ezaten alditu. Gero, beste aldetik hor poema hori da, pixka bat azken denbora hauetan ez bakarrik Euskal Herrian eta Euskaraz bainan. Beste hizkuntzetan ere emakume idazleak egin arazten dieten literaturaren kritika. Beti behar dute mintzatu beren haurrez, beren hilerokoez, beren historio-sentimentalez, gizonak nola utzituen, eta beti dira heteronormatuak ere, eta gurean ere pixka bat gauza bera da. Baina beste aldetik literatura intimista, feminista, feminino horrek, ez dut jane feminista, feminino horrek erakusten du gure kulturan eta gure tradizioan 50 urteko gerra horren ondorioz ze gertatzen den pixka bat salbaturikoi da. Etxe ohearen intimitate hori eta horre batzuetan gatazkak badira. Ederki, itxaro hor daba asko posten gara, ekar dezazula urrengo nere 11. Itxaro Borda, zure atzaren ez galtzeko poema liburua elkarretxean aurkituko duzue. Baina, esan bezala, erreportajean agertzen zara, aspaldi bada ere, gazte-gazte ikusiko zaitu, eta esaten duzu besteak beste, Euskara Batuak ez duela aurrera eginen, baldin eta espada gai, euskalkiak bilbatzeko. Horrela pentsatzen segitzen duzu? Horrela pentsatzen segitzen dut, eta uste dut horrela ere gertatu dela azken hogei urte hauetan. Gero eta gehiago sartu dira leksiko mailan euskalkietako hitzak. Sartu dira euskalkiak ere kontaketa mailak aberasteko, eta sartu dira euskalkiak askotan dialogoetan. Beraz, bakotsak badu bere funtzioa, eta uste dut sekulan ez dela gehiago Euskara Batua euskalkirik gabe bizitzen ahalko.